aurreko bideoan aipatu dutena, barruan zer dugun, kanpo neo zer gauza dolare, proposamena zela, barruan dakazu noi, bizi, ze pasa ingo da. Eta albazu ikasi, hortatik. Eta albazu ikasketa hortan konturatu nola zabiltzan, zure ekintza indarra, zure maitasun indarra, zure inteligentzia nola don, ekilibratua don, ez don. Bueno, ni iteutena tarteka da mendira joan pasiatzea, ikaragarri gustatzen zait. Zuaitz tartin ibili, paseotik gaten du, zerria gotzeko habilidadia osasuna. Eta mendian nebiela, udaberri hasiera hau edo, aritzostuak, aritlandare berria, berde, argia, kriston pakia. Naturan pasiatuta konektatu egiten dugu gure esentziakin. Eta guera bat aldatu getortzen ga. Leno jona zenin, nakan buru aldi hontan, ikaragarrizko urduritasuna. Arrazoia ezakit, jonaz, paseo bat mandut, eta nolako pozpozik barruan. Eta etxean etorrelako zitut, oseinak. Eta jaketa hemen gure burua zaintziai buruzko kontutan nahi gan, ipatuko dut oseina odola garbitzeko eta beste hainbat onura kartzen jun landaria dela, eta udaberrien zein da proposamena, behitu. Negi tokatu zait, mendian txaketak inigu zen, jatak orabio indut barruan, eta puntxatik anola bildu, oseinak. Gutxi gara bera, olako tarte batin, arnasa eusten mazute ez du mila. Eta pixka pikatzen mahu, bitu eskerrik asko, azteko bere bizitza ematen nahi da, zu eta ni, kasu honetan, osasuna hobi eukitzeko, eta importantia da berri dator, eta gure osasuna fuerte eukitzea, sistema immunologiko fuerte eukitzea, garrantzitsua da urtero, eta urte berezia. Eta nik iteutena eskerrak eman, bere bizitza gutzako emango dulako. Eta eskerrak emate horretan ikaragarri ongi sentitzen. Eta, espero beak, bere bizitza jaketa hola bukatuko denez, edo gure ganseiko, pozikan egotia. Hau patatatxo batekin, norben nahi duen bezala, pixka gutxe hosiz, bakizute, osiala, elikadura galdu egiten du lorren alden gutxi nehosi, eta gero nahi zute purian edo. Ean, eta zora harria. Sasi puntiak ikusi jut, sistema immunologikoa aktibatzeko errak dila, baina, dena batean ez du ingo, ez? Txandaka, sasi puntia erra. Hola, zer da proposamena, betikua, barrura erne zauden hortan olako gauzak. Oseinak hartu bertu zula, barrura erne. Mendira zuzela, barrura erne. Ezintzula mendira jon, barrura erne. Posile zula jon, barrura erne. Eta hola jongo za, azteko zure burua ezautzen. Eta zure burua ezautzen zunin, erki moldatuko za, zukin,